Y epa, lagunak emango de bueltan, zenon hautsekin. Eta, bueno, utzi genuen hor bug txikitxo horrekin. Eta nire kontura egin dut azkenean burruka hori, ez dela izan ezaktuki gertatu zen tokian, baizik eta izan da hemendik ezerako gorde, bueno, ezerako gorde zen, baina nik gero nire kontura jolastu nuen nire partidan, eta orduan burruka baina horreko egin zuen autoseifa galdu nuen, beraz aurralteldu behar izan nintzen berriz, eta pizkat gauzak aldatu ziren, eta hemen izan zen, nahiko ondo egin genuen atera zitzaidan burruka hori egia esan da, nahiko ondo ezin naiz kexatu. Nahiko, bueno, alien interrogation, egin dezake, civilian analysis, errin plasma, bueno, hainbat alien heavy plasma, bueno, hainbat teknologia lortu genituen, beraz, hemendik aurrera emango, ez dakiz zelan dugun tarde, bizkat aurrera emango diogu, eltza Charlie bat etxera, eta biratuko da nola daude, uste dut ez bat txartu horatzen ondo zeudela edo, bai, ondo daude, gaina dara mateiak alarmurrak eta abar, beraz, primeran. Pizko eta abiadure emango diogu, epeitu hemen dugu, xenopedia, hau da Reaper da, zera, bitxago egiten zutena, beste bitxo, oza, bihurtzak atzen zutela izak beste bitxo atzeten eta abar, neurotoxino bat ustuz dut zala eraitzen zutena edo. Bueno, ez dut goratzen, momentik oso peskate edeskripzioa, zer weapon of mass de, oza, biologically weapon of mass destruction, oza, gaztelaniaz izango litzatikeena, un arma biológica de destrucción masiva. Hor usten dut, eta guazen laborategira, eta ingo dugu bale, lo izan da bakarrik informazioa, besterik ez. Bale. Orduan, hori egin nuen hori, nire kontura pipan, eta bueno, neko txo aurreratu genuen, hemen dago base egiten. Eta gauzatxo komentatzea lehenik, eta behin ez dakit hemendik aurrera nola izango dudan biat grabatzeko eta igotzeko eta abar. Baliteke nahiko geistea, ez dakit nola izango duen, hasi nintzelako pasadan martitzenan hasi nintzen, pasadan, atxo. Hasi nintzen atxo niretzat, igual zuentzat beranduago, garen egun edo. Hasi nintzen frantsesarekin, ja, berriz, duela bi urte bezala, martitzenero eta ostegunero. Beraz, baliteke gertatze igual denbora gutxiago eta bar izatea, eta orduan igual grabatze kantitatea very small. Grabatze kantitatea nahiko murruztea, salandare saiatuko naiz mantentzen, ritmo mantentzen, baina ez dakit nola izango dudan denboraz eta bar. Alanda ere, badibes zapatu goizeak edo, arratsaldeak aldudan, saiatuko naiz grabatzen bideoak soberan, izateko astean zehar igotzeko, errendizatzeko eta igotzeko, baina, klaro, depende, ez, azkenean, bomberrak, ostia. Bomber datakor, bueno, bombarderoak agertzen zaizkigu, ja, hasan dode munizioz. Ez du jartzen, fuel lever, eta zeren niutar, ona. Bale, return to base, eta ona behaliko dugu Charlie tardea, hasta joaten. Ordua Charlie, lurreratu dira. Bale, ez daukate gasolina, beraz, etxera itzultzen dira. Eta hori, frantsesarekin ezten naizela, eta igual, hori, esan dakoa, igual denbora gutxago nabil, daukate eta bar, eta igual, hiru bideo aztean egin beharragan, bi edo bakar egin beharko dut, ez dakit nola ibiliko naizen denboraz. Gero bestalde batetik komentatzea
Bueno, ez dakit hemen ezagutzen duzuen, baina hemen Bilbon egiten da urtero, beken egiten da, bueno, esaten ere nintzena, edo, hori, esaten ere nintzena. Hemen Bilbon beken egiten da urtero, holako feria antzeko bat esan dezakegu, ustea, zenbat polizi dauden hemen ez. Feria antzeko bat deitzen dela Euskaren konterra izenekoarekin, ziurazki bat baino gehiago ezagutuko duzue, ziurazki, ez dakit. Ez baduzu ezagutzen beken egiten da, zuen informaziorako, hor jakin dezazuen. Eta, bueno, zertan datza festibitate hau edo, festitatez, ez ateratzen orain. Hau, mapa hau ezaguntu dut, nesoetan eta zeitetan nabia mendik zegoen, nik dakidanik, baina, bueno, haber zerretatzen den. Zertan datza teknologia edo, zeitatzen, bueno, egiten dana da pizka bat teknologia, nola esaten da, kagura aretxe. Feriantzeko bat, teknologia feriantzeko bat, eta egiten dana da, aprobetxatu hori, pizka bat, jolasten guztoko dutenei eta bueno, konexio, interneteko konexio bat jartzen da, hau da, 20 giga pertsona bakoitzeko, eta, bueno, hori jartzen da 20 gigatako interneteko konexio bat pertsona bakoitzeko, ordenagailu ematen baduzue, egia esan da erreserbatzeko plaza, ordenagailu eramatea behartzen dute, bestela zuin duzu tokia erreserbatu ustu dudala, ez baina giltzarto, erran naiteke, erratzen ba naiz, zuzendu diesadak ezue? Ustu diesadak ezue dala, bueno, zuzendu aldi da zue, erratzen banaz. Eta, hori, bueno, komentatzea pizka bat, nola hartu dudala vale, primera. En fin. Nola, bueno, abisatzea edo erreserbatu dudala. Erreserbatu dute niretzako, bueno, erreserbatu ez. Pre-reserbatu esan genezaken preskripzioa egin dut jada. Beraz, bueno, hortik ibiko naiz, egiten da, nik urte erdi edo 6 hilabete edo falta dira, ez dugu gatzen haitze bertan ezaktuki datak. Biratu beharko dituzke ez ditut gogoratzen, haitze bertan buruz. Baina dira 4 egun eta 3 gau, ez dut txartu gogoratzen. 55 € balio du, teko zu hori, 20 gigatako konexioa, egiteko baimena eta guzti, eta ematen dizute txarter berezi bat, bueno, ja, ez dut moztuko. Ematen dizute txarter berezitxo bat, bueno, eta horrekin basatu eta irten egin azara ulertuta dudanez, edo nik ulertzen dudanez. Beraz, komentatzea, nik, bueno, webgunaren bidez, egin dezakedala pertson talde bat, ez? Hau da, norbait etorri nahi badu, edo, hor dago espaziontxia, haien espaziontxia. Norbait etorri nahi badu, edo, abisa naiteke, eta taletxo bat sortuko dut, norbait etorri nahi bada, eta holan batera egongo gara. Uste dut egin behar duzuen bakarra, ez banabiltzarto, egin behar duzuen bakarra da, Euskal Encounterreko webgunean sartu, zuek Euskal Encounterra jarrita agertu dengo zaizue, benetan. Eta, han erregistratuz dut eta niri ze usuarioarekin erregistratu zareten edo bidali. Ez banabiltzarto, bakarrik hori egiterekin soberan duzue.
ez banda biltzartu, erratu nahitekela be. Baina, bueno, ordu nik egingo nintzateke ikadu, ez? Zuek niri kostatzen duena pasa, direla 55 euro, nik ordaindu eta bar, eta guztiak talde gisa joango ginateke. Esperientzia polita dela uste dut, gainera egiteko. Eta, bueno, gero egiten da, hori, teknologiaren feriantzeko bat denez, bueno, egiten da, holako tailerrak eta, bueno, itzaldiak ere egiten dira, eta alakoak. Jendea, hori, entleten itxako, basikoki, edo, zan genezaken. Joder, zea raro, ez ditugula oraindik topatu. Hauz nau, itxura honik ematen. Hemen ez dago inor eta ez nau itxura honik ematen. Orduan, hori, komentatu, animatzen zaituztet, etortzera. Nire ustez esperientzia hostia. Hala, venga. Hau gutxi hau. Itxegiteagatik. Hori, animatu eta etorri beldur gabe, nik gustora egongo nintzateke zuekin, egia esan da. Gure dut, nik gogorekin, gogak ditut frogatzeko Euskal Encounterra, egia esan da. Ea duela urte batzuk nabilarren atzetik, eta ja arpideunekin joatea edo, benetan jode, jaitzelako izango litzatekean, zuekin egotea basikoki, bakarrik egotea izango litzateke itzela. 2 gigatako konexio hori aprobetxatzea nik zer dakit, bideoak zuzenak egiteko, grabatzeko, lolean zuzenean jolasteko izango litzateke, vamos, la hostia. Hostia, bitu, beste bat? A ver, Android bat da hori, kontu zibili behar gara horrekin, Android horrekin. Vale, zu. Ez deko zu granadak. Vale, hemendik kokatu, eta hola pizka bat errangoan izango dugu. Vale. A ver, orduan zukona. Eta hemen ez dut uste jagara egongo direnik. A ver. Ez. Vale. Hor, eta zuk. Kaka. Bueno, erdin dago. Baki goz dago lehen hor. Hori, anima zaitezte. Eta etorri Euskalera, hemen Bilbon bertan. Holan gainera ere ezagutuko gara aurpegiz aurpegi, face to face esaten dutena ingelesek. Eta, bueno, hori da pizka bat komentatzeko nukan garrantzitsuena, edo, garrantzitsuena ez, gauza garrantzitsuagoak badaudelako. Meakiztuko pizka bat nire aldetik komentatu nahi nuena. Gero komentatu zurazki Twitterren ikusi duzuen ez, eta gabiltzala Euskal Minecraft zerbitzari bat prestatzen, zurazki ikusiko zenuten Twitterren. Eta gero gogoratu behar naiz, memoria txarra badaukadala. Utziko dizuet behan deskripzioan enlace bat, bueno, pizka bat azaltzen dela crowdfunding sistema, bueno, hasi gara egiten pizka bat aurrera emateko servidora, ez, koste batzuk daude eta bar, eta, bueno, laguntzatzeko bat, ez, eta, bueno, horren truke, esan genezake edo, emango zela olako abantai batzuk jokalariei edo dirua jartzen duten jokalariei, nik itxaiten genuen eta bar, nik olako lortu nuen, ez, abantai ezberdinak daude, eta, bueno, hori, behan utziko dizuet webgune, osea, hori, webgunea, alanda ere, lasai egon,
egingo dudalako bideo berezi bat, pizka bat zerbitzari erakutsiz, zuek ikus dezazuen pizka bat, nola doan, nola doan gauza, planak, ideiak, eta nola doan eraikitzen bizkanaka, plan hori, servidore plan hori, ikus dezazuen besterik ez. Pizka bat, eta, bueno, denbora darama prestatzea, hor gaude jotake lanean, bizkanaka. Eta, ez dakit azkenean egingo dugun egun baten, edo asteburu baten, edo, ez dut hori dela ideia, edo, naia. Pizka bat, asteburu baten ustea frogatza edo, zuek, zuek komentatzeko, oia zer ikusten duzuen ondo, zer ikusten duzuen txarto, zer ikusten duzuen betu behar dugun, eta alako gauzak ez komentatzeko. Beraz, joango gara abizatzen, joango gara komentatzen, lasaitasunez, denbora emon, denbora behar dela. Kristo, nik ez nuen pentsatzen nahi bat lan ematen zuela zerbitzari bat egitea, baina benetan flipatuta nagola ematen duen lan kantitatearekin. Osea, terriblea da servidore bat montatzea, que si nola erekiko dugu, nola egingo ditugun gaza, hau hemendik, hau ez da hemendik, flipatuko zenukete. Ja bakarrik etxeak eta erekitzea kriston lana da Minecraftean, imaginaua pentsatzea zer emango dugun nabantai bezala, zer ez, eta bar. Bueno, kriston lana benetan. Eta orain, ez dakit jazta zenbat denbora daraman, erroiatzen naiz, hau jarraitzen du, luzatzen da. Igual mosketa txikitxo bat egingo dut, pizkat gauzak asalto netarako presti izateko. Bestela igual luzegia egingo zaigu bideoa, hemendik ez du ematen gehiago martxu, jode. Egiten dut, lehenengo eguna izango balditz bezala, me cago en la puta. Prestatuko eta asaltorako, eta prestagonean eitzuliko daiz, bale lagunok? Orain arte, benengo de vueltan, asaltoa pizka bat iliosa izan da, bat-batean hemen bost agertu zaizkigu, hemen irura itxe bertan ikusten deko zuen biztan, baina meko gundie flipatu dut hor bat-batean agertu zaidana. Bale, granada txori botako diegu, lau hauei suapres egin diete, osea, flipatuko zenukete orain txe bertan gertatu denarekin. Bazoka daukat hemen, baina ez dut erbiliko ez dut nahi hemengo hauek hiltzea. Hau zaiotuko nahi ziltzen, gutxinez mintzen. Mendeko gu bizauritu. Hau aldatuko dugu eta behirtuko dugu azin dugu mediku gisa erabili. Zaila dago gauza, grana bat ez duelako hilko. Zer zerretatzen den, porque vamos. Hau ezin du tiro egin, hau ezin du tiro egin. Karo, bazauka daukagu, baina eske behitu. Osea, oneri ematen badio, agur benur. Orduan, hau zenatzeko dauka, alako arraroa. Pentsatzen nabil zer egin, egia esan da, eta ez dakit ze hostiaz egin. Ez jartzen bazara... Joder, eski hil dezakegu gure... Soldadu propio hiltza ez da bat... Claro, oneri tiro libre. Principios. Eta erurak hil ditugu, baina klar, orain, hau biztan. Konturatzen zaret ez da, hau biztan dago orain. Eta hori ez gustatzen, distantzia dago eta bendiz zegoen beste bat, egin du triple kill bat, ojo. Ez dira txartu egin, triple kill bat. Ezin naiz kesatu. Hiru tipu hil ditu tiro batetan, osea, vamos, inoiz baino hobeto. Vale, zuk sendatu, behitu non zoten guztia, kontrolatzen zaret, ez da? Kabroi hauek nola... Vale, zuk ona etorri. Zuk medikoarena egin. Eta hasi sendatzen, oneri adibidez, lehenik eta behin.
hau zauritua zegoela. Zuk ondo zaude, zuk altzatu. Eta niri tiro, ezin diozu tiro egin, zuk oneri. Bai, pega! Ui, ze pena. Ui, no. Zuk ondo zabil, zuk bizitza zelan, primeran. Eta zuk ondo, bale, oza, hau da, bizitzaz daukan arazo bakarra, bale. Zuk zelan dekozu niri tiro egiteko. Bale, eman dizkio bitiro, primeran. Unek urrengo txandan errekargatu beharko dau. Venga, egin. Bale. Kontrolatu nahi solfaioa. Zube, ezin izango duzu ezer egin, beraz, zueko na jarri. Eta, printzipioz ez dut usten benek gehiago egongo diren, baina espada, ez daude gehiago, argi eta garbi. Haien txanda, a ber. Vale, behikulo hona etorri dezala, hor dago hor aurrean. Hau errekargatu behar da. Aurreruntz jali, eta zuk errekargatu behar duzu, aurrean jarri, zuk oneri tiro egin. Fallatu dau. Fallatu dau, benetan pena hutsa. Kagun la leche. Beste tiro. Fallatu dau, zuk tiro egin, venga. Ole, ole eta ole. Primeran. Zuk besta usen datu, rendik bizkat zorituta zegoela. Eta orain, riflea jarri. Eta urrengo txanda ja mugituko ditugu pizka bat. Hemendik batzuk hemen sartuko ditugu, beste batzuk men bat edo utziko dugu, men beste bat. Ia egin dezakigu nololako pinza maniobra bat edo, flankeo bat azken baten. Pinza maniobra zen flankeoan txeko bat, zirutan zijoazten eta alboetatik flankeatu erdikoak posizioa mantentzen zuen bitartean. Hori zen pinza maniobra, gisa. Vale, zuk hemen. Zapres gogorra egiteko agertzen bada, zuk ere hemen. Zuk hemen prestatu. Zuk hemen egon, prest. Eta zuk hemendik etorri. Hemendik agertzen bada, tiro egiteko prest. Eta, bueno, azoka ez dugu erbeliko. Baina gustatu zait, triple kill bat egin dau, benetan... Buah! Ikaragarria, ikaragarria! Triple kill hori milioiak balio izan ditu. Milioiak, eta aztenso bat, Vale, hemen ez dago, hemendik joango gara, bada espada. Zazpa. Egongo da hemendik edo eskutatuta. Onartzen zara? Bai. Ikusten? Vale, Ui, bost ez da. Ui. Hemen jarri, bera. Zukona. Hor prest, posizioa mantentzeko. Eta zukona. Eta hor. Eta... frankotea hemen jarriko dugu. Hortik tiro izango dugu, eta gero hau hemendik baia izango da, la repera. Arz egiten dago. Zapres egiten dio. Baina, honen hau tiroan dauka. Monituko du eta basokarekin erikiko diogu batea. Hau da... Zuk hemen. Bazoka ezin dio emon, zuk. Venga. Ole! Zuk ezin dio zutira egin, zuk. Listo. Promoted to Captain, primeran. Benetan borruka polita izan dago, eta ez dakit 10 minutu du dara magun. Kontua galdu dut, orain, behiratuko dut eta orain kideok, hemendik utzi beharko dugu. Iaia ordu erdi dara magu grabatzen. Baina polita izan da, egia esan da.
Zertarazoa... Polita izan da, burruka polita, triple kill hori merezi izan du. Asko gainera, oso politana izan da triple kill hori. Daukat jaso jonen titulaia pentsatuta, triple kill. Ostia, ze putada. Eta bueno, espero dut zuen gustoko izatea. Espero dut gustoko izan duzuela saio hau. Gustoko izan baduzue, kexo zerin behar duzuen beste youtuber guztiak esaten duten bezala, bueno, nik hemen bakarrik liatzen naiz. Hau da, gustuko izan baduzue saioa, badakizu zein behar duzuen, mundu guztia esaten dauelako. Beti esaten da, eta nik uste dut esatea soberan dau. Beraz, hori, gustuko izan baduzue, badakizu zein behar duzuen, eta aurrera arte lagunok, aio!